Ya está. Ya. Zoran, eh? Ba. Egin bat biditu, no? Egin herri. Egin herri. Egin herri. Egin herri. Egin irri. Egin herri. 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 Hemen eta orain. Egin herri. Egin herri. Hemen eta orain. Egin herri. Egin herri. Hemen eta orain, egin herri. Egin herri. Egin herri. Egin herri. Egin herri. Egin herri. Hemen eta orain. Egin herri. Egin herri. Egin herri. Egin herri. Egin herri. Egin herri. Hemen eta orain, egin herri. Egin herri. Egin herri.